Bueno, egun on, eskerrik asko prentsaurrekora hurbiltzeagatik. Egun on, eskerrik asko por acudir al llamamiento de rueda de prensa. Lehendabizi euskeraz egingo ditugu interbentzioak, banaka, euskeraz lehenengo eta ondoren gazteleraz. Nire eskuman Pilar Garaialde, Egiari Zorreko kidea, eskumalde ezkerraldean, Ainara Esteran, Egiari Zorren izenean baita ere, Aiert Larrarte Iratxe Sorzabalen abokatua, eta ni neu, Iratxe Urizar, Giza eskubideen behatokiaren izenean. Como digo, haremos cada una de las intervenciones en euskera, inicialmente y después en castellano. Aquí a mi izquierda, Aiert Larrarte, abogado de Iratxe Sorzabal, Pilar Garaialde, en nombre de la Fundación Egiari Zor, y Ainara Esteran, en nombre de la Fundación Egiari Zor, igualmente. Le paso la palabra a Aiert, para que haga un poco el contexto y situación. Bueno, egun on, nik prestatu dut zerbait eta gauza ez dutela esango aurreko elkarrizketa eta egun hauetan, egindako adierazpenetatik ez naiz aterako, ez dago askoz gehiago kontatzeko. Zerbait espezifikoagoa nahi baduzue, galderaren bat edo egiteko niretzako ere errezagoa da esplikatzeko, bai? Orduan, hasteko, esplikatu Iratxek entzutegi nazionalean hiru epaiketa eduki ditu. Hiru horietatik bi absoluzioa izan dira eta beste batean, kondena, izan da emaitza. Eta kondena honengatik kunplitzen ari da oraintxe bertan, kartzela zigorra Zaballako espetxean, ez dauka beste zigorrik. Esan behar da, hiru epaiketa horietan, bi absoluzioetan eta kondenan froga berdinak izan direla. Torturapean lortutako frogak. Lehenengo epaiketa egin zenean kondenatua izan zan, auzitegi gorenak ez zuen gure helegitea onartu, auzitegi konstituzionalak ez zuen gure helegitea onartu, eta esan dezakegu ziur Estrasburgoko giza eskubideen epaitegira helegitea aurkeztuko dela. Bai, hori aurretik ere, erabakita geneukan. Bigarren sententzia absolutorioa izan zan, baina ez da torturaren aipamenik egiten, eta hirugarren sententzia hontan entzutegi nazionala, entzutegi nazionaleko sala, gai izan da, agerikoa zena adierazteko sententzia batean. Hau da, Iratxe Sorzabal torturatua izan zala Guardia Zibilen eskutan. Hiru prozedura hauetatik aparte, Iratxe Sortzabalek bere garaian, 2001garren urtean atxilotua izan ondoren, tortura salaketa ezarri zuen Guardia Zibilaren kontra. Eta prozedura horretan ere, hiru epaiketa hauetan eduki ditugun froga berdinak eukita ere, tortura ikertu zuen epaileak ebatzi zuen ez zela torturarik egon. Lehenengo aldia da horrelako sententzia bat ikusten dugula, behintzat terminoei begiratuta. Aitortu behar da, kasu hontan egia da beste kasu eta milaka kasuetan gertatzen ez den bezala, zantzu argiak zeudela. Eta froga argiak zeudela Iratxe torturatua izan zela. Horien artean, bai aipatu nahiko genuke, eskertu nahi dugulako Benito Morentinen, txosten mediku forensea. Aitortu behar da ere, sententzia hau, urteetan, bai nazioarteko erakundeetan, nazioarteko epaitegietan, herrietan edo Euskal Herriko edozein txokotan, torturaren aurka egin den lanaren islada eta ondorio dela. Kasu berezi bada, baino milaka torturatu eta pertsonen lana. Lan honek ekarri du adibidez, urte batzuetatik hona inkomunikazioa ez aplikatzea edo polizia aurreko adierazpenak kontutan ez hartzea entzutegi nazionalean. Gure konpromesua izango da lan honetan jarraitzea eta ildo honetan jarraitzea, gertatu den edozein tortura kasu mahaigaineratzeko, baina ez dugu ere gure burua engainatu nahi, eta adierazi nahi dugu ez dakigula Iratxerentzako ere ze ondorio ekarriko duen honek. Ondorio automatikorik ez da egongo, borrokatu egin beharko dugu. Argi daukagu ezer egiten ez badegu, ez dela ezer aldatuko. Bukatzeko, bai nire partez eta batez ere Iratxeren partez, hainbat urtetan torturaren gaia landu duten pertsona guztioi. Mila esker. Bueno, ya he repetido, he escrito aquí un texto y no voy a decir nada nuevo que no haya dicho hasta ahora. Si queréis luego hacer alguna pregunta, pues ya hablaré un poco más específico. En principio, poner de manifiesto que ha habido 3 juicios contra Iratxe Sorzábal en el Estado español. De estos 3 juicios, uno de los juicios ha salido condenada y en los otros 2 juicios ha sido absuelta. En los 3 juicios ha habido la misma prueba. Con la misma prueba ha habido 2 absoluciones y una condena. En la primera, el juzgado consideró que Iratxe no había sido torturada. Recurrimos al Supremo, no aceptaron nuestro recurso, recurrimos al Constitucional, no aceptaron nuestro recurso y antes de esta sentencia también ya teníamos pensado ir a Estrasburgo, que es donde iremos. La segunda sentencia, que fue absolutoria, no se habla absolutamente nada sobre malos tratos o torturas y en este tercer juicio es en el que la Audiencia Nacional, por primera vez, pone de manifiesto lo que sabíamos todos, tanto en Euskal Herria como en el Estado español, que Iratxe Sorzábal había sido torturada a manos de la Guardia Civil. Incluso Iratxe Sorzábal tuvo otro procedimiento en España, que fue por la propia denuncia que puso ella contra la Guardia Civil después de haber sido detenida y torturada por la Guardia Civil en el año 2001. Y en ese procedimiento de torturas, donde se tenían que investigar las torturas, teniendo la misma prueba que hemos tenido en estos 3 juicios, el juez estimó que no había pruebas suficientes de haber sido torturada. Es la primera vez que vemos una sentencia de la Audiencia Nacional que se expresa en estos términos. Es verdad que en este procedimiento hay más pruebas que quizás los 7.000, 8.000, 9.000 o 10.000 torturados que haya habido en Euskal Herria, porque teníamos fotos, porque teníamos informes médicos, porque teníamos biopsias. Bueno, había una serie de elementos que hacían más fácil el poder llegar a estas conclusiones, pero también es verdad que esto no se hubiera llegado a esta solución en estos términos si no se hubiera trabajado tanto en organismos internacionales como en tribunales internacionales, como en la calle, como en manifestaciones o en cualquier choque de Euskal Herria, el tema de la tortura. A este trabajo también responde, entendemos, que de unos años aquí la Audiencia Nacional no incomunique a detenidos vascos. También responde a que la Audiencia Nacional, no tome en cuenta las declaraciones policiales efectuadas en comisaría, pero sí desconocemos las consecuencias que tendrá esto, tanto como para Iratxe como para otras personas, ¿vale? Creo que bastante nos costará que tenga efectos sobre Iratxe Sorzábal, pero desde luego que estos efectos vendrán a consecuencia del trabajo que hagamos. Si no hacemos nada, no va a haber ningún tipo de consecuencia automática. Y por último, dar las gracias en mi nombre y en nombre de Iratxe Sorzábal, a todas las personas que han trabajado la cuestión de la tortura en los últimos años en Euskal Herria. Muchas gracias. Egun on. Egiari Zor Fundazioarentzat atzoko epaia historikoa da, bere edukiagatik eta irmotasunagatik. Frogatutzat emanez, 2001ean Guardia Zibilak Sortzabali eragindako torturak. Aipatu behar dugu epaiak agerian uzten duela Sortzabalen aurkako tortura delitu bat egin izana, giza eskubideen urraketa larria dena. Era berean, torturen inguruko salaketak ikertzeko egin beharrari jaramonik egin ez dion sistema judizialak, dituen zuloak agerian uzten ditu. Baita begi bistakoa denez, zuzenbide estatu batena ere. Ez baitu atxilotua izan den pertsonaren oinarrizko eskubideak bermatzen. Ezin dugu alde batera utzi, Iratxe Sortzabalek bere kontakizun errepikatutik ondorioztatzen den bezala, emakume izate hutsagatik logika matxista eta patriarkalekiko lotutako indarkeria sexuala jasan izana. Gure iritziz, alde batera utzi ezin den gaia. Berriro ere, frogatuta geratu da inkomunikazio erregimeneko atxiloketa tortura praktikatzeko beharrezko koladeroa dela. Eta ikusten dugun bezala, ez dela iraganearen parte, baizik eta praktika honen bazka izan zirenen oraina eta etorkizunera arte zabaltzen dituela bere ondorioak. Herri honetako erakundeei dei egin behar diegu. Euskal herritar baten giza duintasunari zuzenean eragiten dion gai honen aurrean aho batezko erantzun irmoa espero baitugu. Horrelako gertakariak ez naturalizatzeko deia. Giza eskubideetan hezteko beharrari, indarkeria tresna politiko gisa deslegitimatzeko pedagogia egiteko beharrari eta abarri buruzko diskurtsoak edukirik gabe geratzen dira hain gertakari larrien aurrean gure agintariek eta ordezkariek isiltasuna aukeratzen dutenean. Ildo beretik, azpimarratu nahi dugu Iratxek herri honetan torturatutako milaka pertsonek bezala eskubidea duela jasandako giza eskubideen urraketa larria aitortua eta erreparatua izan dadin. Premiazkoa da epe berri bat irekitzea Euskal Autonomia Erkidegoko aitorpen legera eskabideak bideratzeko. Eta premiazkoa da, oro bat, lege hori aldatzea haren denbora esparrua zabaltzeko. Eta hala, 1999tik aurrera torturatuak izan zirenei lege babesa emateko. Integrala izan behar duen aitortzarako lege esparrua eta beraz, biktimen eskubide berdintasuna bermatu behar duena. Espero dugu aukera hori eskuartean dutenek neurriak hartuko dituztela horrelako gertakariak berriro gerta ez daitezen. Eskerrik asko. Vale, egun on. Bueno, voy a hacer en castellano. Para Egiari Zor Fundazioa, la sentencia de ayer es histórica por su contenido y rotundidad, dando por probadas las torturas a las que Sorzábal fue sometida en el año 2001 por parte de la Guardia Civil. Debemos señalar que la sentencia pone de manifiesto la comisión de un delito de torturas contra Sorzábal, que constituye una grave violación de los derechos humanos. A su vez, evidencia los agujeros de un sistema judicial que ha hecho caso omiso de su deber de investigar las denuncias por torturas y de un Estado de Derecho que, es evidente, no garantiza los derechos fundamentales de las personas detenidas. No podemos obviar el hecho de que Iratxe Sorzábal, tal y como se desprende de su reiterado relato, por el mero hecho de ser mujer, sufrió además una violencia de carácter sexual vinculada a lógicas machistas y heteropatriarcales, una cuestión que a nuestro juicio no puede pasarse por alto. Nuevamente ha quedado probado que la detención en régimen de incomunicación ha sido el coladero necesario para ejercer tortura, que, como vemos, no es parte del pasado, sino que extiende sus consecuencias hasta el presente y el futuro de quienes fueron pasto de esta lacra. Debemos hacer un llamamiento a las instituciones de este país, de quienes esperamos una reacción unánime y contundente ante esta cuestión que afecta de manera directa a la dignidad humana de una ciudadana vasca. Un llamamiento a no naturalizar episodios de esta índole. Los discursos sobre la necesidad de educar en derechos humanos, de hacer pedagogía para deslegitimar la violencia como herramienta política, etcétera, quedan vacíos de contenido cuando ante hechos de tal gravedad nuestros gobernantes y representantes optan por la callada por respuesta. En este mismo sentido, queremos destacar que Iratxe, al igual que miles de personas torturadas en este país, tiene derecho al reconocimiento y la reparación de la grave vulneración de los derechos humanos padecida. Es urgente la apertura de un nuevo plazo para la remisión de solicitudes a la Ley Vasca de Reconocimiento, como urge su modificación para ampliar su marco temporal, dando así protección legal a quienes fueron torturadas después del año 1999. Un marco legal de reconocimiento que debe ser integral y, por tanto, garantizar la igualdad en derechos de las víctimas. Confiamos en que quienes tienen en su mano la posibilidad tomarán medidas para garantizar que hechos como este no puedan volver a repetirse. Eskerrik asko. Behatokiaren aldetik, berriro ere, Iratxe Sorzabalen kasuarekin, bide guztietatik ezkutatu nahi izan duten errealitatearen gainean egia inposatzen da. Tortura estatu praktika sistematiko bat izan dela, kondenak eusteko tresna ezinbestekoa, espetxe zigor larriak ezartzeko bidea. Egi hau bidea egiten ari da, poliki-poliki, eta epai hau horren erakusle argia da. Auzitegi Nazionalak urte luzetan zehar tortura onartuta lan egin duen salbuespenezko epaitegi antiterroristak ebidentziaren aurrean makurtu beharra du. Tortura existitzen da. Iratxe Sorzabal torturatua izan zen. Baina orduan badago galdetu beharreko zerbait. Nortzuk izan ziren torturatzaileak? Non dira elektrodoak aplikatu zioten horiek? Non sexualki erasotu zutenak? Hilko zutela mehatxatu zutenak? Non daude egitate hauen egileak? Ezin ahaztu dezakegu tortura ez dela delitua bakarrik. Nazioarteko legedian gizartearen aurkako krimen bezala tipifikatuta dago. Beraz, non daude eta nortzuk dira? Momentu honetan, giza eskubideen behatokian aukera ezberdinak baloratzen gabiltza, Iratxe Sorzabalen atxiloketa, galdeketa eta torturan parte hartu zuten guardia zibilen aurka salaketak nola eraginkor egin. Gertaerak 2001koak badira ere, Auzitegi Nazionalaren jardueraren oinarrian egon direnez, preskripzio epeekin apurtu beharko lukete. Gainera, egitate hauek epaigarriak izan beharko lukete nazioarte mailan duten larritasunagatik. Ez gara barne edo etxeko arazoaz ari tortura nazioarteko komunitate osoa izutzen duen errealitatea da. Horrela, Espainiako ordena judizialean ez bada, babesa bilatu beharko dugu nazioarteko erakundeen aurrean. Nazio Batuetako organoek prest daude gizartearen aurkako gertaerak ikerketarik gabe eta erabateko zigorgabetasunik gabe, zigorgabetasunean gera ez daitezen. Eta ezin da inpunitatea onartu. Onartezina da estatuak honen aurrean ez erreakzionatzea. Epai eta fiskalek ezin dute entzungor jarraitu torturaren eta tratu txarren praktikaren konstatazioaren aurrean. Onartezina da Sorzabalen aurkako torturak egiaztatuak izan direnean, epaitegi penal baten aldetik, inpunidade edo zigorgabetasunaren beloa zabaltzea eta zigor arloko epaitegien aldetik ikerketa sakonik ez zabaltzea. Ez litzateke ulergarria izango. Espainiar epaitegiek erreakzionatzen ez badute, nazioarteko bideari ekingo dio giza eskubideen behatokiak. Iratxe Sorzabalek jasandako oinazeak egia eta justizia osoa izan arte, aukera guztiak agortzeko prest gaude. Tartean noski, akusazioa ireki eta hala behar bada egileen zigortzea bilatu. Desde Behatokia valoramos que nuevamente con el caso de Iratxe Sorzábal se impone la verdad sobre hechos que el Estado ha querido ocultar por todos los medios, que la tortura ha sido una práctica, una herramienta de Estado sistemática sobre la que sustentar condenas para adjudicar penas de prisión severas. Esta verdad se hace camino poco a poco y esta sentencia es muestra de ello. La Audiencia Nacional, Tribunal Excepcional Antiterrorista, que durante años ha dado plácet a la tortura, ahora se ve obligada a rendirse a la evidencia. Existe la tortura. A Iratxe Sorzábal se le aplicó la tortura. Sin embargo, la pregunta que debemos hacernos es ¿quiénes fueron los torturadores? ¿Dónde están quienes les aplicaron los electrodos, quienes la atacaron sexualmente, quienes la amenazaron de muerte? ¿Dónde están quienes perpetraron hechos que, además de delictivos, están recogidos en la legislación internacional como crímenes de lesa humanidad? Desde Giza Eskubideen Behatokia estamos evaluando las posibilidades y la eficacia de presentar denuncia contra los guardias civiles que participaron en la detención, interrogatorios y torturas de Iratxe Sorzábal. Si bien los hechos se practicaron en 2001, además de que han estado en la base de las actuaciones de la Audiencia Nacional, lo cual debería romper los plazos de prescripción, estos hechos deberían ser enjuiciables por la gravedad que revisten a nivel internacional. No nos encontramos ante hechos internos domésticos, sino hechos que horrorizan a la totalidad de la comunidad internacional. Y si no en el orden judicial español, una vez agotado este, debemos buscar amparo ante instituciones internacionales. Los órganos de Naciones Unidas están mostrando una disposición a que hechos de lesa humanidad no queden sin investigación y en la más absoluta impunidad. No se puede tolerar que estos hechos se practiquen sin reacción del Estado. Jueces y fiscales no pueden hacer oídos sordos a la constatación de prácticas de torturas y malos tratos, más aún provenientes de un órgano penal. No se puede permitir que tras la constatación de los hechos practicados a Sorzábal se corra un velo de impunidad y no haya una investigación en profundidad en la jurisdicción penal competente para estos hechos. No sería comprensible. Si la justicia española no reacciona, nos veremos obligadas a recorrer el camino internacional. Y desde Giza Eskubideen Behatokia estamos dispuestas a agotar todas las posibilidades para dotar el tormento vivido por Iratxe Sorzábal de total verdad y justicia, incluida, claro está, el enjuiciamiento y, en su caso, la condena a los perpetradores. Ba, zein galderak onartuko ditugu?